Aizu, badakizu aurren eskubidei buruzko hitzarmenean, umeok eta nerabeok ditugun eskubide guztiak agertzen direla? Bai, eta gure eskubideen protagonistak garela. Guk badakigu zeintzuk diren, eta zuk ezagutzen aldituzu? Delitu bat leporatzen badigute edo erruduntzat jotzen bagaituzte, duintasun estratatuak izateko eta berme guztiekin defendatuak izateko eskubidea dugu. Askatasuna kentzen badigute, ahalik eta denbora laburan ez izateko eskubidea dugu, eta beste ume batzuekin egoteko eskubidea, helduengandik bereizita. Eskubidea dugu gizatasun estratatuak izateko, familiarekin harremanetan egoteko eta legezko laguntza bizkor eta egokia jasotzeko.